Haizea sartu da Gasteizko harrizko etxe batean. Eta orain, ez da harrizko etxe bat bakarrik. Ume usaina dario. Eta leihoetatik, umeen ahotsak entzuten dira, abesten. Pintxo, pintxo, gure txakurra data. Haizea sartu da Gasteizko etxe batean. Andereño batek putz egin du, barrua hustu arte. Eta haren ahotik hitzak atera dira. Bata bestearen atzetik, egan egin dute gelatik, eta umeen aho txikietara heltzean, kantu bihurtu dira. Nola xirula, nola kanta xoxoak. Haizeak dena nahazten du. Hitzak musikarekin, eskuak eskuekin. Eta zuetani, jada, ezkara zuetani bakarrik. Haizeak nahaztuta, gu gara, taldea gara. Batera abesten duen taldea, batera jolasten dena, batera ikasi, eta batera hazi. Haizeak dena nahazten du, eta etengabe egiten du ufada, behin eta berriz. Kanta baten leloa balitz bezala, behin eta berriz errepikatzen delako, irauten du kanta batek, berdin hizkuntza batek. Errepikapena da baita ere, hizkuntzaren salbazioa. Abestu, kanta ezazu, errepikatu behin eta berriz lelo hori, hitzei distira atera arte. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaiak. Haizea dabil lasarte inguruan. Neguko hotzari aurre egin dio, eta bere lekua irabazi du. Haizeak hazi bat ekarri du. Hemen geratuko da, lur hartu, eta hemen haziko da. Erroak sustraituz, inguruko gariaren antzera. Haizeak dena nahazten du, eta jada, ni ez naiz, ni bakarrik. Eta zu, ez zara, zu bakarrik. Gu gara. Hemen, gu gara. Eskutik helduta, taldea gara. Batera abesten duen taldea, batera jolasten dena, batera ikasi, batera hazi. Tiriki trauki, iruta lau dira zazpi. Baina bi gehi bi, ez dira beti lau. Haizeak mirariak egin ditzake. Taldea, lagunak, elkartasuna, ikusten ez dena, ukitzen ez dena, baina badena. Haizeak ekarri eta daramana. Hain berdinak eta hain ezberdinak. Hemen gu gara, taldea gara. Paristik datozen artistak aragu. Kantari gabe, hitzik gabe, eskolako patio huts bat ginateke, besterik ez. Izena duena, bada, hizkuntza duena, bada. Abesten duen herria, ez da inoiz hilko. Eta plisti plasta, plisti plaust, guzti. Guzti mingaina eta hitz egin, atera distira hitzei. Lapeko sagarraren adarraren puntan. Mingainak
dantzan, arimak dantzan. Ikusten ez den hori, baina badena. Hego-haizeak ekarri eta daramana. Gu gara, daudenak eta ez daudenak, joan zirenak, umezurtz utzi gintuztenak, denak biltzen ditu hego-haizeak, nekez ikusi daitekeen leku batean. Irakasleak, ikasleak, lagunak, aitak, amak, nebak, arrebak, anaiak, aizpak. Hego-haizeak dena nahasten du. Zuetan iginen, baina hego-haizeak mirariak egin ditzake. Eta orain, gu gara. 50 urteren ondoren, zuetani, gu gara.